Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur, gerezi eta piku ximurren txutni prestatu behar dugu. Plater hau Indiatik jatorria du berez eta gereziak jateko modu desberdin bat prestatu behar dugu. Udaberriko baratzea. Historian izandako gertaera nagusinetako bat nekazaritzaren sorrera izan da. Gizadian aldaketa itzuli ezinak, hazkundean, ekonomian, gizartean izan baizituen ondorio. Gaur prestatu behar dugu gerezi eta pikur ximur txutnia. Hau plater hau indiakoa da eta guk gure ikutua eman behar dugu. Hortarako behar dugu tipula bat, 500 gramo gerezi ezurri gabekoak, pikuak, sagar ozpine, eta gero azukrea, eta gero espezia batzuk. Hau da, jengibre, botako diogu intxaur moskatua, klabo eta piper beltza aleak. Bale? Orden, hasiko gara, tipula txikitzen eta zuan batuko dugu egiten, xixia txikituko dugu. Hau izango da gereziak jateko manera diferente bat. Bi kollarada olio emango diogu, gutxi gora bera. Eta zuan patuko dugu. Tipul hori egitekin botako dugu beste ingrediente guztiak. Biztartean pikuak txikituko dugu. Hau piku ximurrak. Txikituko dugu
pikuak, txiki-txikiak. Gure gereziak kendu diogu ja hezurrek eta erditik moztuko dugu. Ara, bat utzia nuen, hezurra. Gerezia. Antocianinek ematen diete kolore gorria gereziei. Anitz ikerketek diote antocianinek erakin antiinflamatorioa dutela. Ja, potxatu dugu gure tipula, engatza pixko bat emango diogu. Eta beste osagai guztiak botako dugu, hau da. Alde batetik gure gereziak. Pikuak ja zatituak. Ozpine, sagar ozpine botako diogu. Kanela. Lau pikor piper beltz. Klabo botako diogu. 3, bat, 3. Gero pintxaur. Moskatua ere pixka bat. Jengibre. Azukria, erabiltzen aldugu txuria edo beltza. Untekoan beltza erabiliko dugu. Eta ura pixka bat. Hogeita 5 mililitro edo ura. Eta orain tapatuko dugu, tapa jarriko dugu. Eta su apalean 40 minuto utziko dugu pixka bat egosten, poliki-poliki. Eta begirada bat emango diogu ozpaitere ez txikitzeko. Nozbehinka begeratuko dugu aber nola dagoen. Gero 40 minuto pasatzekin utziko diogu bertze 20 minuto, hau bai, tapari gabe. Hola loditzeko azukriarekin batera.
Orain tapakin. Baltzenekien ikerketa, palinologikoek, lore hautsaren eta esporen ikerketek eta antrakologikoek, egurrikatzaren ikerketek diotela, gerezi basaren presentzia dagoela historia aurreko aztarnategi arkeologikoan. Patu behar dugu, gure txundni egina dago ja, oztu dago, eta ja bere testura hartu du, eta untekoan, hau, erabiltzen alda, hau da, guarnizio bezala erabiltzen alda haragi edo arrainakin, baina baita ere gaznakin. Eta untekoan erabili dugu, hauntz gazna, erabili behar dugu. Aperitibo bezala edo entrante bezala. Horrela. Eta hemen, gure txundia, piku, ximur eta gereziakin egina. Gerezi eta piku pasa txutneia. Osagaiak: 2 kollarakada olio, tipula bat, 500 gramo gerezi, pisua ezurri gabe, 275 mililitro sagarrozpin, 225 gramo azukre, 125 gramo piku pasa, kollaratxoka da laurden intxaur muskatu eotu eta jengibre eotu nahastea. Kanela zotz erdi bat. 3 hitze, 25 mililitro ur. Gatza, 15 piper beltzale. Hona hemen dugu gerezi txundni gazigozo gelditzen den plater bat da, itxuraz denez marmelada du, baina ez da horrelakoa, eta guk aperitibo gisa prestatu dugu, baina haragikin edo arrainakin ateratzen den plater bat da. Gereziak jateko bertze manera diferente bat.